she's gone. I'm away for weeks, arrive at night, she hears my steps, turns off a light and runs. No mind. Baserriko lanak beti egon izan dira, oraintxu arte argi banatuta. Banaketa horren helburua zen baserriak emandakoarekin bizi ahal izatea, ekonomikoki bere gainak izatea. Aitxe eta maiztikoan, laguk amairu eta baigual bat ardi zaitzea, beste behide zaitzea, beste batzuk aitxakin laure jorra, da, o, batzuak arota igual, da, aitxak organizatzen zian. Aitxek jakiten dik, ke zeinetauke lan ontako tajui gehiena. Horidek. Tiporta, bai. Bat mason izango gartiztea, beste zoron, beste egurre txikitzen, o... Umetan ez zuk igual. Ez. Batzuk dituk anaukin ikeratzen dianak, eta beste atzuk ez. Da. Bai, da, gurasu beha izaten ozuan, izaten ozuan, batxo gau ez tozu bihar, ero gori bihar dozu, ero beste, hori ez da hola nahitzen, ba, bueno, bai, emo ustez ez, eko batzuk, kosejo batzuk emo ustez zen, zelan ebi azan, bazarribiko bizi modu ba. Esango dizut, egiten zen, eta ni oroitzen naizen lan bat, zen hartua zuritzea, harto buruak, ostoak zuritzea. Eta ustea hartu burua bere ale eta guzti, baino ostoak kenduta. Eta hori izaten zen, ia eguneroko lana neguan. Ba, ordu bat iristen zenean, bueno, ba, ordu betetxo bat edo, lan hortan, lan hori egiten genuen, ordu bete batean edo. Guain lanien eiga nire gurasoak arrebata ni lau, eta laguntzen gaitu batzutan arrebain gizonak, eta bueno, erabaki gauzak egiten du azkenean denen artean. Ezin du batek erabaki lau jende lan egiten duten lekuan den batek ezin du erabaki. Azkenean denen artean behar duzu egin gauzak aintzina gateko. Normalean anaiak eta aitak egiten dute argikin lana eta esnea behin jeitzita nik egiten dut karri unat gaznateira eta da lehenbiziko ordutik gazna egiten hastea. Eta goizean normalean egiten dugu gazna, eta gero atxaldean da behinpik gaznateko gauzak ere segitu, ez da bakarri gazna egitea, behar da zaindu gaznak. Aukeratu nuen, zeren txikitate izautzen nuen hemengo bizi modua eta kanpokoa zautu nuen. Eta orduan hangoa zaututa, egon nintzen hiri batean ikasten eta lanean, eta ez izaiten gustatu, eta hortako erabaki nuen berriz bueltatzea. Untai lan iteko denek ez dugu balio nire ustez. Behar da, jakin txiki-txikitei hasi eta ikasi behar du demora uniz ikasteko lan untan. Naiz izan jende asko badiena hasiak gero hau unta lanean, baina nire ustez behar du zerbait barruan izan untan lanean itzeko. Bertzena ikasi ikasteko demora uniz behar da. Bai, bai, ikasi daiteke baserritarra izaten. Azken batean, baserritarra da lanbide bat da, ez da? Lanbide bat eta zertxo bai gehiago ere. Baina nik uste hori ikas daitekela eta sentitu litekela. Gauza bat da ikastea eta beste bat sentitzea. Eta nik uste oso garrantzitsua dela hori sentitzea. Eta zergatik ez, ez du izan behar beste batek baserritarra izateko edo ez dakit, gogoa eta ilusioa eta nahia. Lanak behar erakusten dik, zelain berdan. I laboretia jutu maiz, giro txarren ezin degen. Da giro humerdek. Belarreta igual. Belarreta giro onak humerdek. Txarren hunda, bai jateko ekarrikoek, eunekua. Baina almazen hau erroan da, ba aurra giro honen inberdek. When evening comes, I play guitar for the planets and the stars. Nik lehengo laneko manera ikusi nuen, eta hartan nire aitamek, enote pitzik erran, ez hau lain behar da, zure hain behar da. Bueno, txikitan aurretan ez den da, baina gero ez du pitzik. Eta gero hau saindatu da, bizia inen torri den bezala.
gune zaindatu ga. Horra, lehenago etzen autoik, etzen pitxik, dena oinez, dena gamertzen ardieta, bi horrenen bidean, oinez, torri bertzen oinez, bena, eta zitek, orduan, pues, oinez, baino, tranquil iten zen. Gizonezkoek eginkizun batzuk zituzten, eta emakumezkoek beste batzuk. Etxeko lanak, normalean, emakumeen esku geratzen ziren, eta gizona zen sorora, larreetara eta abereak zaintzera joaten zena. Baina berez, emakumeak ziren baserriak kudeatzeko ardatza. Baserrian hasi nintzen, justu nire aita intzenean, berriro baserrira bueltatu nintzen, eta orduan hasi nintzen, bueno, jarraitu nuen esango genduke lanean. Nire aukera bat izan da. Niri beti gustatu izan du zait, gustatzen zait baserria, eta garbi neukan baserritik atera nahi nuela nire bizimodua. Bueno, familiko bizia normalean gizona izaten zen ikuluan aritzen zena ofizialki, baina emakumeak egiten zuena zen ikuluan aritu, etxeko lanak egin, aurrak zaindu, aurrak hezi, aurrak sortu, ez dakit. Hori izaten zen, ez dakit, bizkat ate barruko edo familiako ez dakit, giroa edo modua. Hala, etorri. Handigun, etorri du, eh? Jai ipakei, no? Bai. Ba, ni eskundu nuzik indik eta ona. Ja, otamarre, urte india dekotaz. Eskundu nintzen azamat urte da? Berrotamabi urte, eskundu nintzen da. Da, nik jai hau, amintxe baserri. Nik edan erik. Bai, etxe barruan, ganadue, hortue, hortuen bazko iten dut, zegero saldu iten dutaz. Han behien hortuen saldu iten dutaz tomatik eta dana. Ni danerik iten dut. Eri lagundu, holantxe jaten emon atzeko partia garbitxu, kaka garbitxu, da gero bak kanporata atara biherdi izenen lagundu kanporataten, dolako ise gauzak iten dutaz. Azken batean, baserri batean, gizona eta emakume ari baldima dira lanean, azaltzen dena kanpora begira, beti edo ia beti gizonezkoa da. Beste gauza bada barruan nork biltzen duen guztia, nork, ez dakit, daraman horko pisu handiena. Eta hor bai esango nukela emakumea dela. Orduan, jerarkia kanpora begira, kanpotik ikusten baldima duzu, nolabait, goien dagoena edo gizonezkoa da. Baina gero, realidadean, emakumea da horko zutabea. Gaur egun ere, emakumea dela baserriko euskarri nagusiena emakumea da. Zeiken dana. Bai. Baina behia jaisten, behia guardatzen. Zinetan, emakumeek... Emakumeek basar jaure eman do, eh? Izona baino gehiago. Izona... Bai. Emakumeek iztauan basarren iztau martxeik, eh? Lan banaketak, era berean, baserrien egitura baldintzatu du, eta hizkuntzan ere ageri da hori. Baserrian, alde batetik, etxea, gune nagusia, eta bestetik, etxaldea, ingurua bereizten ditugu.
Baserriaren eta bertan bizi zirenen arteko identifikazioaren ideia epe luzerako sortu zen, eta helburu horretara bideratu ziren oinordetzari eta herentziari loturiko lege eta ohiturak. Bueno, nire zales lehengo nire gura zuen semia, hemen kostumbre bat eskual herrizan, egoten da, segun los fueros baskos, heredero mura lehengo jaiozten zan semia baserrira geratzeko. Hori eukin hau nik, hori eskatu beste nire gura zuen. Nik igual, ba, beste rumbo bat hartzeko, ero beste olako bat hartzeko, ba bai, ze, praktikamente ni mendizia dala izau, baina ni eskolara be lekitxoare zuten izan beti, orduan nire bizilagunak edo nire kuadrila laguna beti ziren marinuak. Orduan egin honu zinu bat, nahi baina ban itxasura juteko, joztu jateko, baina, bueno, nire gurasu hori eskatu iztelez, ba, hame geratu nintzen, nahi, bazarri honetan. Etxelekua ni sortuta nire zautzean, pues hemen zautut beti etxelekuan, nire ama zenain, pues aita zenak emanazion. Lehendik heldu den zera da, ez dakitzen bat urte duen, behinu lehengo tig heldu dena. Hiru anai arrebeaka, batxoa du txikitan hila, eta bueno, arreba ezkondua da, zugarra mordin, eta nahia hemen, arginda, hau zuan. Eta ni nintzen hola afizionia nuena ardita zerekin, eta aita zenake gustatu zitzaion, nahi zuen etxean segitzea, eta hola nintzen. Baserriaren oinordetza sistema nahiko berezia da, eta oraindik mantentzen da. Eta beste Europako mendialdeko kulturekin edo horriekin zerikusia badu. Ezagarri nagusiena da, baserriaren jabetza ezin dela banatu. Hau da, oinordeko bakarra dago. Gurasoek haien seme alaben artean bat bakarrik aukeratzen dute. Lurralde bakoitzeko foru eta oturaren arabera, kasu batzuetan, oinordeko hori primua da. Oinordeko horrek bere anai arrebak ordaindu egin behar ditu. Ofizioa, ikasketak, ezkontzaria, ziren ordainketa hori aurre egiteko modua. Baina oinordekoak ezin zion beti ordainketari aurre egin eta ondorioz. Modu diferenteak azaldu izan dira baserrietan, ondasun horiek mantendu ahal izateko. Zorrak behartutako ezkontzak, salmentak, hipotekak, baita diru premiak behartutako atzerriratzeak ere. Amatxiren aita izan zen Ameriketara Argentinan egon zen, eta etorri zelarik erosi zituen lur gehiago eta berze baserri bat ere, etxe ondoan zena egiteko ahalitei bat. Bueno, aitxan baserrin lanat izien da, aitxan puesto izegi. Andrea ekarri honaz eta... Guk baserria gurasoen gandik jaso genuen. Baserri hau, ez dut azpikoa baserria, bi anai arrebana da. Bi anai arrebana da, eta orain baita ere, nire alaba ere sartu da. Lehen batena zena, nire aita eta ama, biena zen baserri hori, momentu honetan, hiruena da baserria. Orduan, nik uste zentzurtan baita ere gauzak aldatzen ari direla. Jabetza gora behera hauek tarteko, baserriko biztanle talde ugari sortu dira mendeetan barrena. Gaur egungo baserritar mota guztiak eratu arte. Morroiak, maizterrak, etxe jabeak
edota nagusiak. Guk egosia urritzea honen argintua nausitza. Eibarren da etxe asko indakoa. Argintua. Asko txera izatez, baina... Gio, aurre hiluan eta alarguna ezkonduan, bizkaitxea golfo bat egit. Egitea esan da. Hago, frakasau golako batuan, kastilean nuan. Eta... Bi alarguna juntau zian, han zon derrepente, zazpium, eh? Da, haen eskola patzeko, hila bukain olen diru eske, renta eske etortzan, da, zu ezautuko zen, non? Lehazpiko odio zola karnizerua? Bai. Haen zuzkan, honen genien primera hipotekan ipintza 20.000 euro. Baita. Da, ber, ze, haen gastauta bertze gure etxai diru eske, eta gure etxak beste 20.000 euro ipini. Baita. 40.000 euro, segunda hipotekan gure etxak. Da, berze diru eske, da, gure etxak, ba, eos ingo ziola. Da, bueno, etxi gula saltzea, baina terno saldu ziola. Terno gehozi, terno patzea juntzanen, alarguna esamen zion, nos quedamos como antes. Berze diru ipa, eh? Da, jo, etxia, ba, saldu ingo ziola, da, ala, etxia eosi. Ota 8.000 euro, honen presioa. Oine, berreta, ama osturte. Arten kalen, kale etxeat balio zitzen arten, behatzi, 10.000 euro hola balio zitzen. Ba, gue baserri, eh? Gue etxeko nahi bazan motilzar bat, eta 300 urten errenta pautako agiri bazetzkela. Oino, eh? Esaten zon. Oino. Hai. 300 urten errenta... Ni oino papel gordetzen lioa, zan? Hai. Sortzen dira, sortu izan ohi dira, ba baitare liskarrak anai arreben artean eta bar eta bar. Baina garbi dagoena da. Pentsatzen duenak baserria izan behar duela, lan baserriko lanarekin jarraitzeko izan behar duela pentsatzen duenak, garbi dagoena da beste anai bati edo beste arreba bati ez diola iskanbilarik sortuko. Orain norbaitek pentsatzen baldin badu, izugarrizko ez dakit, fortuna duela, eta terrenoak saldu ezkero, eta nolabait, espekulatzen hasi ezkero horrekin, hori zugarrizko etekina egon daitekela. Orduan, nik uste, orduan sortzen direla iskanbila guztiak baserrietan. Baina, pentsatzen baldin bada, baserria dela, izan behar duela, ba, lanbide batean jarraitzeko, eta hori aurrera ateratzeko, eta familia bat aurrera ateratzeko modu eta bizi modu bat izan behar duela, hor ez dago, gaizki ulerturik. Ez dago anaien arreben artean historiarik. Baserriko bizie izan da esklaua eta konpensazioek izan ez duna sakula. Eta oin sakula baina gutxigo. Hiltzeko era bat da, baina nintzen, eta orduan pastu nuen urte batzuek zailau bakarri laneko, bueno, Andreare ostzen, baina bere aurrak eta dena, baina aziendekin batxo eta esklabu hau da. Guai, gatentza egun bat pasa eta atxean torri eta iteko atie denak eta orduan izaten dira zehur alderbeskiri zerbait, eta bakizu, makurrau. Gero hau gelditu zen Xavier Bibilian, eta bueno, orduan ja gero hobeki. Txiki-txikitatik beti aitakin eta beti berekin ibiltzen ditzen, eta orduan ardienkin gustua txiki-txikitek hartu nuen, eta nik ikasi nuen bertze dozein bezala, nitu nire ikasketa, ginoen elektronika ikasi, baina ailatu zela mementoa lanean hasi edo etxean gelditu, gelditu nintzen etxan, segitzeko hemengo martxa maite nuelako, nik hemengo animalia maite nituelako, eta baserria. Gure logetarik bizitzea, pentsatzen dut edeja dela hori buruz joaitea. Euskal Herriko hainbat tokitan,
baserriaren eta familiaren arteko loturak pertsonen bizialdia ere gainditu du. Euskal familiek izen bereko etxea eta hilobia izan dituzte eta oraindik ere badago alakorik. Zuberoan adibidez, borda bakoitzak bere hilobia du hilerrian. Simboloak, izenak, armarriak, egurrez, harriz eta burdinez eginak. Horiek dira gizakia eta eraikina betirako lotzen dituzten aztarnak. Horrela, tradizioa gorde da, belaunaldiz belaunaldi.